Kaixo, egunon, Joseba. Hau da Elika kooperatiba, Oiartzunen dago kokatua, barazkiak ekoizten ditugu, ni naiz Jon Etxebeste, bertako kooperatibista bat, eta orain aurkeztuko dizuet Borraja. Elika kooperatiba da proiektu bat agroekologian eta ekonomia sozial eraldatzailean oinarritua. Hau sortu zen orain dela 4 urte. Helburua hori da, barazkiak ekoiztu, ahalik eta merkatu motzenean saltzea. Gure bezeroan perfila da, 140 bat saltzen dugu bertan, salmenta zuzena. Geho saltzen dugu beste 130 bat inguru labore kooperatibai, eta geho dugu konsumo talde bat, non otarrak saltzen ditugun, astero 40 zerbait saski saltzen ditugu, eta, hortik bideratzen dugu beste salmenta adar bat. Beti garaiko barazkia dira, eta hori oso garbi daukagu. Agroekologiak pixka bat agintzen duen modura. Hemen daukagu Borraja, baratzako erreginetako bat, bezeroak eta oso gustokoa dutenak, neguko barazki bat. Oso propietate onak interesgarriakin, katarroa, gripea, antzat eta abar, birikak eta irikitzeko ahalmena omen du, eta baitara giltzurdinetan ere eragiten du, diuretiko bezala. Orduan, hemendik hartu, moztu, lurra kendu, eta bere ezaugarrietako bat ikusiko duzue ditula arantza txiki batzuk edo hile batzuk. Baina normalian lehenengo aldian eskaldatuta eta geho erabat egosi, ura kendu ondoren, eta oso barazki goxua da, refrito batekin edo jateko. Barazki hau zenbait herrialdeetan, zehazki Frantzia aldean, Italia aldean oso preziatua da. Nafarro aldean, Errioxan eta Euskal Herrian ere preziatua da, baina beste lurraldeetan, Estado Espainolean ez da oso ezaguna. Gehien bat udazkena neguko barazkia, baina egia da bere ekoizpena zabaltzen nahi dela eta badela jendeare ekoizten duena udaran bukaeraldean ere. Geho eragozpen bat duena da konsumitu behar dela nahiko azkar, moztuta egun berean. Joseba eta entzuleok bukatu dugu Borrajakin, ongi izan eta beti arte.